Bai, egunon guztioi, egunon eta eskarrik asko bestaldean jardunaldi hauetan parte hartzen ari zareten guztioi. Bueno, bakartxok irekiera eman die merezi duzun herria jardunaldi hauei, Euskal Herria Bilduko bigarren kongresuarekin lotutakoa nola ez. Eta bueno, finean gaurko saio honetan eta bereziki aurkeztea egokitu zaidanen honetan, hizketagai izango duguna izango da azken hilabeteotan eta urte honetan bereziki agerian gelditu dena. Alegia, gurean dakagun garapenkeria extractivistaken eragindako kolapsoari aurre nola egingo diogun herri bezala. Eskala globalean, baina tokiko eskalan ere erronkak handiak dira, eta horiei guztiei ezinbestean aurre egin beharko diegu, baina bizitzaren zentroan bizitza bera jarrita. Neurri horretan, oraingo aurkezpenean, arituko da Pello Otxandiano, egunon, Pello, Telesforo Monzón laborategiko kidea bera, eta bueno, hitza orain zurea da. Behinen Pellok aurkezpena egindakoan, solasalditxo baten irekiko dugu, lehenengo panelari hasiera eman aurretik. Aurrera beraz, Pello. Ba, egunon guztioi, eta bueno, hasi nahi dut EH Bilduren ponentzia politikoari erreferentzia egiten. Ez? Ponentzia politikoak ez du alperrik esaten, amarraldi honek ebatziko duela hogeita batgarren mendean gertatuko dena. Izan ere, zibilizazio krisiaren garai historikoan murgildu gara, zeina desberdintasun sozial azkorrek eta krisi klimatikoak ezaugarrituko duten batez ere. Bigarrenari dagokionez, amarraldi honetan erabaki okerrak hartzen badira, edo are erabaki egokiak garai hartzen ez badira, itzulezinezko katastrofea gertatuko da. Urrengo belaunaldien ongizatea dramatikoki baldintzatuko duena. Arriskua dago eskubideen aitortzan eta askatasun demokratikoetan atzera egiteko. Involuzio autoritarioa guztiz da aukera erreala, zeina Espainiar Estatuan 78ko erregimenaren sektore gotorrek gorpuzten duten. Beraz, aurrera egin aurretik, eman diezaiagun begirada sakonago bat testu inguru historikoari. Aldaketa aroan gaudela diogu, baina aldaketak hain dira handiak eta hain datoz azkar ezen aro aldaketa baten aurrean gaudela baieztatu dezakegun. Aldagai bakar batek balio digu egoerari neurri hartzeko, eta hori krisi ekologikoa da. Nazio Batuen IPCC erakundearen hainbat txostenek adierazten dutenez, hasi berri dugun amarraldi hau da geratzen zaigun denbora tartea garapen eredua sakonki eraldatuz klima aldaketaren ondorio suntsigarriak leuntzeko. COVID-19arekin bizitzen ari garena, txiki gelditzen da klima aldaketa bortitz batek izango lituzken ondorio ekonomiko eta sozialekin alderatuz gero. Gainean dugun osasun krisiak begiak zabaltzeko balio beharko liguke, beranduegi erreakzionatzearen ondorio larriez jabetzeko, eta euskal erakundeak eraldaketa sakon baten gidaritza lanetarako prestatzeko. Krisi ekologikoarekin batera, desberdintasun sozialen gorakada da globalizazio kapitalistaren bigarren porrot handia. Thomas Piketty ekonomialari frantziarrak errentaren eta aberastasunaren banaketaren metaketari buruz egindako azterketa sakonak evidentzia empiriko ugari eskaintzen ditu. Agerian jartzen du desberdintasun sozialak hasten ari direla duela 200 urteko mailetaraino. Osasun krisiak krisi ekonomikoa larriagotu egin du. Pandemiaren aurreko gainprodukzio arazoei askotariko eskaintza eta eskari talkak eta baliokateen haustura gehitu zaizkio. Eta honi guztiari, esan bezala, haustura metaboliko larriak batzen zaizkio. Hala nola, krisi energetikoa eta klima larrialdia. Eta ondorio, zibilizazio krisi bat askatzeko potentziala duen momentu historikoan aurkitzen gara. Eta badira gutxienez, beste 4 aldagai aintzat hartu beharrekoak. Desoreka demografikoa da lehena. Munduko populazioen hazkundea mantxotzen ari bada ere, 2030 bitartean mundu mailako populazioak gora egiten jarraituko du. Prospezioen arabera, 2030 urterako, gaur baino 1.000 milioi biztanle gehiago izango gara munduan. Ez gara soilik gehiago izango eta kontzentratuago biziko, gehiago ere biziko gara. 2030 urterako, Europako biztanleriaren 125,5%-ak 75 urtetik gora izango du. Biztanleriaren zahartzeak azpimarra merezi du. Izan ere, zaintza lanen areagotzea baitakar eskutik besteak beste. Desberdintasun sozialen adierazpen gordinenetakoa den egiturazko zaintzaren krisia, krisia da COVID-19ak areagotu egin duena. Eta arlo publikotik erantzunik ez dagoenez,
emakumeen zama geroz eta handiagoa da. Eta beren gain erortzen diren zaintza lanak geroz eta prekarioagoak. Zantzu guztien arabera, genero arrakala areagotu eginda eta emakumeak gehiago pobretu eta diskriminatu dira pandemiaren ondorioz. Migrazio fluxuak dira beste baldintzapen handietako bat. 79,5 milioi persone migratu zuten 2019 urtean, inoizko kopururik handiena. Gerratik, pobreziatik eta klima aldaketaren ondoriotatik ihesi etorriko den jende uholdea etengabea izango da datozen urteetan. Krisi humanitario bat bizi dugu, Europar Batasunaren proiektu politikoaren gabeziak eta kontraesanak agerian jarri dituena. Eta gurea bezalako gizarte mendebaldarrak inoiz baino askotarikoagoak izango dira kulturalki datozen urteetan, eta horrek erronka konplexua jartzen du mai gainean. Nola kudeatu demokratikoki aniztasun kultural hori guztia kohesio soziala indartze bidean. Digitalizazioa da hirugarren faktorea. Disrupzio teknologiko baten atarian gaude. 5G sarearen edapena, Internet of Things, bioteknologia, big data, adimen artifiziala edo blockchain bezalako teknologien garapenak ia imaginatu ere ezin ditzakegun aldaketak eragingo ditu bizitzako esparru guztietan. Eta uste duguna baino azkarrago gainera. Lantegian, etxean, eskolan, gizarte harremanetan oro har, modu askotarikoan eta sakonki eragingo du irautza teknologiko honek. Antropologia berri bat ekar dezaketen aldaketen aurrean gaude. Erronka etiko, sozial eta kultural handiak maigaineratzen dituztenak. Teknologia hauek guztiek arriskuak dakartzate beraiekin, baina era berean aurrez aurre ditugun erronka sozialen zerbitzura jarriz gero gizartea aldundu eta harreman ekonomiko justuagoak sortzeko aukera berriak ere irekitzen dituzte. Eta azkenik, geopolitikoki mundua errealitate multipolar baterantz doa. Mundua botere zentro kohesionatzaileak izango diren poloen bidez egituratuko da. 2030 urtean errealitate politiko mundiala desberdina izango da, gaurkoarekin alderatuz. Ez soilik botere distribuzioari dagokionez, baita boterearen nolakotasunari dagokionez ere. Eta hori horrela, munduko botere ekonomiko globala Estatu Batuetatik, Mendebaldeko Europatik eta Japonetik ekialdeko eta hegoaldeko ekonomia emergentetarantz desplazatzen ari da. Txinaren lidergoak eztabaida zina dirudi, eta joera honek bere horretan jarraitzen badu, 2050 urterako G7-aren eragin ekonomiko eta politikoa G7 aldatuko da. Txina, India, Indonesia, Brasil, Errusia, Mexiko eta Turkiak osatutako taldera. Hau da prospekzioa diotena. Aldagai nagusiak aztertuta eta joera kontuan izan da, begibistakoa da kolapso ekologikoa, ekonomikoa eta soziala aukera guztiz erreala dela. Halako testu inguru historikoan, erregresio politiko handi baterako arriskua dago. Eskubideen aitortzan eta askatasun demokratikoetan atzera egiteko. Involuzio autoritarioa, esan bezala, guztiz da aukera erreala. Izan ere, ziurgabetasunaren eta beldurraren aurrean, askatasun individualen aldarrian aterpetuko da jende asko. Sistemaren aurkako jarrera estetiko bat landuz gainera, kasu batzuetan. Hain zuzen ere, gaur-gaurkoz, eskuin muturra da erantzun politiko global artikulatu bat emateko gaitasuna adierazten ari den bakarra. Trump joan da, baina trumpismoak badirau. Baina etorkizuna ez dago determinatua, eta ondoko urtetan egiten dugunak eta egiten ez dugunak, eragin handia izango du etorkizun ertainean. Ezagunda gizarte konplexu eta askotarikoa direla gaurkoak, eta halakosea direla aurrez aurre ditugun erronkak ere bai. Lehenik eta behin, bizi dugun momentu historikoaren gaineko kontzientzia hartzea dagokigu. Zeinak erronka kolosalez gain, aukera berriak ere badakartzan kaosaren eta autoritarismoaren kontra eta berdintasunaren eta askatasunaren alde borrokatzen dugunontzat. Inoiz ez da hain agerikoa izan, hainbeste jenderen begietara, kapitalismo neoliberalari kontrajartzen zaion ordena berri baten beharra. Berreraikuntzak eraldaketa esan nahi du, eta ezin du gehiago itxaron. Eraldaketaren norabidea finkatzeko garaia da, jokoan dagoenak gehiegi baita arinkeriaz eta arduragabe jokatzeko. Nahikoa onartua da badagoela zen komunitario baten arrasto sakona Euskal Herriaren historian. Tradizio bat, faktore askotarikoak medio, mundu ikuskera berdinzale bati eutsi diona. Jabetza kolektiboa garatu duena eta praxi demokratikoan saiatu dena.
Horren adibide dugu, urrunago joan gabe, hogeigarren mendearen bigarren erdian garatu zen herrigintza ziklo oparoa. Euskal anomalia ere izendatu den hori. Hogeigarren mendearen bigarren erditik aurrera abiatutako eraldaketa prozesuaren bidez, gai izan ginen, garaiko erronkei erantzun berritzaileak eman eta gure herria hogeita batgarren mendera ekartzeko. Orduko hartan gertatu zenak, hiru ezaugarri izan zituen gutxieneko oinarrian. Amets egiteko ambizio kolektiboa, garapena ulertzeko ikuspegi komunitarioa eta bulkada berdinzalea. Garai horretan hasi ziren besteak beste, euskararen bizi berritzea, ikastolen eta kooperatiben garapena eta euskal lurraldeen instituzionalizazio prozesua. Bidezkoa da onartzea eraldaketa handi hori kolektiboa izan zela, askotariko lidergoi esker garatu zela eta tradizio politiko ezberdinon ekarpena jaso zuela. Eta guri dagokigunez, arrotasunez esan dezakegu, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako instituzionalizazio prozesuaren oinarriak finkatzeko eragile erabakigarriak izan ziren persona eta familia politikoak elkartzen direla egun EH Bildun. Eta EH Bildun bat egiten dute baita ere, gure herriaren tradizio komunitarioaren onena ordezkatzen duten milaka eta milaka personek. Euskararen biziberritzean, hezkuntza mugimenduan, kooperatibagintzan, kulturgintzan, mugimendu ekologistan, eta oro har herrigintzaren espresio ezberdinetan buru belarri inplikatuak egon diren eta inplikatuak jarraitzen duten personak, gure herriarekiko konpromiso militante sendo eta nekaezina mantendu dutenak. Asko da lortutakoa eta garrantzitsua da balioa ematea, baina munduan oro har eta Europan bereziki aldaketa sakonak gertatzen ari dira. Eta gu iraganeko errentetatik bizi gara, garaiko eraldaketaren inertzia kudeatuz kasurik onenean. Ez daukagu une historiko honetako erronka kolosalei aurre egiteko behar den ikuspegi estrategikorik ez eta lidergo eraldatzailerik ere. Horrela, garai historiko honen neurriko erreakzio komunitariori gabe, berdintasun eta garapen adierazleetan atzera egin eta lortutakoaren zati handi bat galtzeko arriskua dugu. Gaur egun, inoiz baino gehiago aurrera ez egitea, atzera egitea da. Euskal oasia bezalako metaforak konservadore eta neutralizatzaileak atzean utzi eta gure ahalmen komunitarioak aktibatzeko gai diren narratiba eraldatzaileak sortzeko behar larria dugu. Amets egiteko gaitasuna berreskuratu eta ipar berri bat finkatu behar dugu. Gure herria etorkizunera gidatuko duena. Gure gaitasun eta indarretan sinistu behar dugu, ambizio kolektiboa berreskuratu, Europar testu inguruan erreferentzia izango den eredu sozioekonomiko ekitatibo eta iraunkor bat eraiki ahal izateko. Hain zuzen ere, neoliberalismoak porrot egin duen garai historiko honetan, garapen ekonomikoa, justizia soziala eta ingurumenaren zaintza modu egokian uztartuko dituzten eredu berriak behar baititu Europak eta munduak. Eta gure egiteko modu komunitarioa oinarri izan da, Euskal Herrian badugu inspiratzailea gerta daiteken eredu berritzaile bat garatzeko nahikoa energia eta gaitasun. Horretarako, baina, bulkada utopiko berri bat behar dugu. Ondo sustraitu eta gorpustutako herri proiektu berritu bat. Euskal eskala eraldaketa eskala gisa hartuko duena eta belaunaldi berrien kezka eta ilusioekin konektatuz gure herria etorkizuna proiektatzeko indarra izango duena. The man in the moon. Horrela definitu du Europar Batasunak, berak, 2050 baino lehen, karbono neutraltasuna erdietsi asmo duen misio zibilizatorioa. Kennedyk, 1971an iragarritako Moonshot ari erreferentzia egiten dion epigrafe iradokitzailea. Alabaina, transizio ekologikoaren erronka kolosalari neurria har diezaiogun. Kontua ez da soilik karbono neutraltasuna alik eta lasterren erdiestea, zeina itzelezko erronka den berez, baizik eta horrez gain, transizioak sozialki justua izan beharko du. Eta ondorioz, aberastasunaren banaketa erradikal bat ekarri beharko du. Krisialdi sozialak estanda egingo ez badu, eta fasismoari ateak parez-pare zabalduko ez pasaizkio. Ezinbestekoa zaigu justizia klimatikoa geure eraldaketa markoaren abiaburuan kokatzea. Parisko itunak, jasotako helburuak beteko badira, eta kontrakoa katastrofikoa litzateke termino zibilizatorioetan, eraldaketa sozial eta ekonomiko handi bat eragin beharko da. Europar Batasunak eraldaketa horren oinarriek 2030erako finkatuta eta garabidean behar dutela erabaki berri du. Eta hori,
Berotegi efektuko gazen 145-osteko murrizketarekin lotutu, 1980-eko maiarekiko. Parisko itunaren helburuak bere egiten dituen Green New Deal delakoa, urrengo amarraldietan Europan garatuko diren politika guztien oinarria izan beharko da, eta eraldaketa sakonak eragin beharko ditu produzitzeko, konsumitzeko eta bizitzeko moduetan. Baina ez ditzagun geure buruak engainatu. Etengabeko hazkunde ekonomikoa dogmatzat duen kapitalismo neoliberala auzitan jarri gabe ez dago ongizaterik, gutxiengo batentzat ezpada. Zelanda berriko gobernu laboristak barne produktu gordina baztertu eta ongizate adierazle berriak baliatu ditu aurrekontua diseinatzeko orduan. Eta ez da bakarra. Geroz eta herrialde eta erakunde gehiago ari dira, adierazten, kostu irabazien araberako epe laburreko ikuspegien gainetik berdintasuna, ingurumenaren zaintza eta osasuna erdigunan jarriko dituzten garapen paradigma berriak behar ditugula urgentziaz. Eraldaketa korronte hori nola Euskal Herriratuko den, ebatziko da datozen hilabete eta urteetan, edo nahi bada nola kokatuko den geure herria eraldaketa marko horretan. Horregatik, herri narratiba ezin daiteke ekonomia berraktibatu eta enplegua sortzera mugatu. Harago joan behar du. Belaunaldi berrientzat inspirazio iturri izango den eraldaketa ipar bat behar dugu. Geure energia komunitarioak aktibatu eta kultura politiko berri bat gorpuzten lagunduko duena. Inertziak hautsi eta eraldaketari zentzua eta norabidea emateko garaia da. Espainiarekiko alderaketa autokonplazienteak atzean ustekoa. Guk halaxe laburbilduko genuke ipar hori. Historiaren hainbatunetan herri hau ezaugarritu duen ambizio kolektiboa berreskuratuz, Europan desberdintasun sozial gutxien duen herrialde klimatikoki neutroa izan nahi dugu. Horretarako, zero isurketa garbiko ekonomia zirkular batek bultzatuta. Eta helburuak helbideak behar dituelako, feminismoa, ekologismoa, justizia soziala eta geure kultura eta lurraldean ondo errotutako identitate komunitarioa dira, Euskal Herrian egin beharreko eraldaketa handia gidatu behar duten indar bektoreak. Eskubide guztiak, persona guztientzat printzipio gidaria oinarri. Eraldaketaren norabidea definituta, zeintzu dira eraldaketaren ardatzak? Bost ardatz nagusi proposatuko genituzke. Lehenengoa, bizitzaren zerbitzurako ekonomia. Lehentasunak birpensatzeko garaia da. Berriki, 420 sinatzaileek ekonomiaren berreraikuntza ekologikoaren alde artikuluan esandakoa geure egiten dugu. Ekonomia berregituratu egin behar da, errenta eta lanpostuak sortzeko. Horretarako, barne produktu gordinaren moduko adierazleen protagonismoa murriztu egin behar da, eta erresilientzia sozioekologikoaren inbertsioak lehenetsi. Erresilientzian inbertitzeak esan nahi du, krisi globalarekin lotutako hainbat sok motatara egokitzeko eta lehuntzeko gaitasuna handitzea, ongizatearen funtsezko adierazlei eusteko. Hala nola, enplegu egonkorrari, ondasun publikoen eskuragarritasunari, hezkuntza, zaintza, osasuna, ingurumen osasuntsu baten eskubide eta zaintzari, edo elkarri laguntzeko gizarte sare sendo bati. Pentsamolde aldaketa hori inoiz baino beharrezkoagoa da, giza ongizatea, komunitate zaintza eta justizia soziala lortzeko. Lanari ekiten ez badiogu, datozen belaunaldiek are zailagoa izango dute aldaketa egitea. Bigarren ardatza, transizio ekologikoa azkartzea da. Azpimarratu dugu datozen urteak zeinen diren erabakigarriak termino zibilizatorioetan. Eta esan behar da baita ere, gure erresilientzia ekonomikoa eraldaketa bidean aurre hartzeko izango dugun gaitasunaren araberakoa izango dela. Izan ere, iraungiden garapen ereduarekin tematzeak eta eraldaketari ausardiaz ez ekiteak biharko erresilientzia ekonomikoa lastatuko du. Hirugarren ardatza, digitalizazioa. Badatorren disrupzio teknologikoa garaiko erronka sozialen zerbitzura jartzea da eraldaketaren hirugarren ardatza hain zuzen. Demokratizazioaren mesetetan jartzea eta teknologia hauen guztien erabilera etiko eta sozialki justua bermatzea. Eta laugarren ardatz bat, ezagutzaren gizartea. Pandemiak argi adierazi du oinarrizko ikerketaren eta oro har zientziaren balioa. Azken urte luzetan gutxietsia. Baita irautza baten premia ere gure hezkuntza sistemetan. Subjektu kritikoak eziko dituen eta zientziari behar duen lekua emango dion ezagutzaren euskal gizartea ezinbesteko zutabea da herri erresilientzia areagotzeko.
eta bosgarren zutabea identitate komunitarioa. Izan ere, neoliberalismoaren desjabetze politikak posible izan dira lehenik ehundura komunitarioak hautsi dituen ofentsiba kultural bat garatu delako. Neoliberalismoak bakar-bakarrik nahi gaitu merkatuaren aurrean, etengabeko konsumoan oinarritutako espektatiba eta desira berdinekin. Gaurkoak gizarte hauskor eta fragmentatuak dira, talde baten, komunitate baten, parte sentitzeko behar larria dutenak. Krisia identitarioa ere bada, deserrotzea, eta segurtasun materialaren irrika berarekin ageri da, talde edo komunitate bateko kide sentitzeko irrika. Horregatik, edozein proposamen eraldatzaileek eskutik behar du ofensiba kultural eta estetiko bat, eta adi egon behar du iruditeria nazionalean errotuen dauden sinismen eta memoriekin bat egiteko. Ara hor, nahi bada, euskal identitatea birsortzearen zentzu politiko gaurkotua. Izan ere, komunitate izateko geure modua herri izatea da. Lore Agirre eta Idurre Eskizabelek adierazi dutenez, neoliberalismoaren ideologiari, subjetibotasunari eta sistemari galga besteak beste hizkuntza, kultura eta herrien garapenak jarriko dio. Eta eraldaketa honek ikuspegi sistemiko berri bat eskatzen du. Sektore publikoari lidergoa emango diona. Mariana Mazzucato ekonomialari ezagunak esan duenez, egungo eredu kapitalistak merkatuaren akatsa konpontzeko zeregin inozoa usten dio sektore publikoari. Eta hori beranduegi eta gutxiegi gertatzen da ia beti. Sektore publikoaren funtzioa ez da inguruneko baldintza sortzea ondoren kapital pribatuak behar sozialei erantzun aldiezaien. Ez da hori, eredu hori desberdintasun sozialen biderkatzaile dela frogatu delako, eta amildegiaren ertzeraino ekarri gaituelako termino ekologikoetan. Sektore publikoak rol ekintzaile aktiboa izan behar du, eta ekonomian esku hartu eraldaketa iparraren meseetan. Izan ere, merkatuaren esku ikusezinaren mitoa erori eginda. Merkatua ez da gai, bere kabuz garaiko erronka sozialei erantzun baikor bat emateko. Eta sektore publikoa ezin daiteke botere ekonomikoaren menpeko izan. Honi protagonismo erabakitzailea eta erabakigarria emanez ekonomiaren garapenean. Lankidetza publiko-pribatuaren aldekoa gara, jakina. Baina hori ez da erakunde publikoek gaur egun errentagarriak ez diren ekimen ekonomikoak finantzatzea, errentagarria bilakatzen direnean irabaziak enpresa handien akziodunen artean banatu daitezen. Erakundeek eta gizarteak oro har interpelatu egin behar dituzte pandemia betean dibidenduak banatu dituzte multinazionalak. Nazio Batuen erakundeak garapen iraunkorreko helburuetan adierazten duten bezala, ez da nahikoa balio ekonomikoa sortzearekin. Enpresak 21. mendeko erronka sozialei atxiki behar zaizkie. Erantzun sozial korporatiboa deritzo. Petronorren kasuan, adibidez, interpelazioak zera esan nahi du, zorrotz bereizi behar direla. Hamarraldi honetan desazkunde esponentziala izan behar duen eta 2050 baino lehen iraungi behar den negozioan ari den enpresa baten interes korporatiboa eta erakunde publikoek ordezkatzen duten interes komuna, zeina den besteak beste, ahalik eta lasterren erdiestea karbono neutroko ekonomia bat. Sektore publikoaren rola birdefinitu dugularik, beharrezkoa zaigu kolaborazio publiko-pribatuko ohiko eskemez harago joatea. Izan ere, inork ez du garaiko erronkei norbere kabuz aurre egiteko beharrezko ezagutzarik. Deskarbonizazioa, ekonomia zirkulararen garapena, desoreka demografikoa edota desberdintasun sozialen areagotzearen gisako erronkei aurre egin alizateko, ezinbestekoa da ikuspegi sistemiko berri bat. Ez baita aski proiektu deskonektatuen araberako jarduna. Molde kolektiboak gorpuzten dituzten estrategia eta ekintzen interkonexioa behar da. Misio baten logikara lerratuz instituzioak, eragi ekonomikoak, ezagutzaren eremukoak eta baita gizarte zibileko eragiak ere. Eta interkonexio hoien eraikuntzan gakoa da erakunde publikoen lidergo ekintzailea. Gobernantza kolaboratiboa ezin daiteke eslogan hutsala izan. Praktikan jartzeak irautza bat eskatzen du egungo instituziogintza moldean. Eta horretarako lidergo berriak behar ditugu. Lehendabizi eta bereziki instituzio publikoetan.
Lidergo berriak politika publikoak ulertu eta garatzeko eredu fragmentatu eta inkonexoak gainditu eta misioetan oinarritutako ikuspegi berri bat garatu alizateko. Maigainan ditugun erronka konplexuei aurregin alizateko, eragi ezberdinak helburu partekatuen alde lanean jarriko dituen gobernantza eredu kooperatiboak behar baitira. Finean, garai historiko honek, personak, proiektuak eta erakundeak elkarren artean konektatuko dituzten gobernantza eredu eta lidergo kooperatiboak eskatzen ditu. Honako ezaugarriak bilduko dituztenak. Zen berritzailea, esperimentatzeko ausardia, eraldaketa sistemikoa bultzatzeko ambizioa eta elkarkidetza eta auzolana sustatzeko gaitasuna. Benetako auzolana. Garai honek erdigunera ekarri duen kontzeptu gakoetako bat erresilientzia komunitarioa baita. Gure gaitasun eta baliabide komunitarioak nola antolatzen ditugun mehatxuei aurregin eta herri gisa ditugun indarguneak probesteko. COVID-19ak sortu duen osasun krisian zehar, ezagutzaren eremuko erakundeek, zenbait eragile ekonomikok eta herritarrek oro har adierazi duten konpromisoak argiki erakutsi du komunitate aldundu eta autokonsciente baten potentziala zenbaterainokoa den. Oro bat, agerian gelditu da, larrialdi garaian funtsezkoa den potentzial hori probesteko, bestelako gobernantza eta lidergo ereduak behar ditugula. Kontua ez da errezetak ematea, baizik eta agenda nazional bat ehuntzea. Eraldaketa garai hau lideratzeko prestatu behar dugu. EH Bildu proiektu emantzipatzailea da. Une historiko honetan euskal egitasmo nazionala berritzeko funtsezko ekarpena egin dezakena. Giza garapen iraunkorrean oinarritutako proiektu nazional demokratiko bat, berdintasunaren, justizia sozialaren, ingurumenaren zaintzaren, printzipio eta balioen gainean kohesionatutako komunitate bat eraiki dezakena. Badugu lana, beraz, probestu dezagun kongresu hau geure buruak hartarako prestatzeko ere bai. Mil esker. Bueno, Pello, gauza mordoa aipatu duzu batez ere eraldaketa esanguratsuetarako gara historiko batean kokatua gaudela ulertzen dugu zure interbentziotik, bai, neurri horretan bi norabide hartu ditzakegu, edo errotik egongo diren aldaketei eusten diegu, edo post-extraktibismo garai batean kokatu gaitezke, dena aldatu ez erren aldatu ez dedin. Edo zen kasutan ulertzen dut, gure tesiak lehenengoari eusten diola errotiko aldaketei eutsi behar diegula, gainea herri honek gihar nahikoa badakalako, ezagutza komunitario nahikoa badakalako, horri eusteko. Edo zen kasutan persona askotariko harreman multzo batean kokatua gauden honetan, hainbatetan aipatu izan dugu ere interdependienteak bagarela gure artean, zainduak izan behar geha, zaindu egin behar dugu, baina gainea interdependienteak ere bagara ekodependiente ditzen dugun hori bioanistasunarekiko, ingurumenarekiko, bai. Horrek eramaten gaitu lehenoa aipatzen genduen bizitzaren zentroa bizitza bera jartzen eta hortikan abiatuta aipatu dituzun erronka nagusiei ardatz estrategikoei eusterako zaintzaren eremu guztia ere gainean legoke, bai. Edozein kasutan, merezi duzun herriak, egin duzun esposaketa guztiak, ulertzen dut bitarteko bat eztabaidarako eraldaketarako langai bat dela. Hala da? Ba, amaieratik hasita, ez? Kontua ez da agenda erantzunak ematea. Inork ez dauzka erantzun guztiak eta erronka soziala hauei eusteko behar da askotariko jendearen eta eragileen parte hartzea eta kolaborazioa. Nik uste dut merezi duzun herriak izan beharko duela justu hori tresna bat. Tresna bat agenda partekatu bat eraikitzeko ekarpena egiteko. Eta beraz, tresna bat dialogo bat eraikitzeko herri erakundeekin eta herritarrekin oroa. Eta euskagun erronken inguruan, soluzioak bilatzen hasteko tresna bat. Uste dut hori dela pixkat egitea tokatzen dena, ez? Eta zentzurtan, bai uste dut, EH Bildu prestatu behar duela bere burua alabeharrez egin behar duen eraldaketa hori kolideratzeko. Baina soluzioak ez datuzela goitik bera, edo bakarri goitik bera, baizik eta eskatzen dutela, jende askoren parte hartzea, lehen aipatu den bezala, bai gizarte antolatuarena,
bai ezagutzen eremuko eragilena, baita eragile ekonomikoena, eta zalantzarik gabe horrek eskatzen du lidergo publiko importante bat, ez? Eta beraz, ba bueno, ba merezi duzun herria izan daiteke ekarpen bat zentzu hortan, ez? Tresna bat oinarri bat jartzen duena, norabide bat planteatzen duena, narratiba bat planteatzen duena, bizio bat herri honek egin barreko eraldaketa horrena, eta hortik aurrera bueno, ba, eraldaketarako ardatz batzuk definitu ditzakena. Eta eraldaketa ardatzo ditako bakoitzean egin behar ditugun saltoak edo herri gisa gero helburuari jarra behar ditugun helburuak, ja, horiek modu partekatuan definitu behar dira, ez? Baina, bai uste dut, EH Bilduk langintza hortan paper importante bat jokatu dezakela. Areago ikusita, ba, gaur egun ze defizit dagoen instituzio publikoetan edo gobernu nagusien partetik halako gobernantza eredu kooperatiboak sustatzeko, eta hain justu kooperazioa eta desberdinen arteko lankidetza sustatzeko, ez? Beraz, zentzu hortan, uste dut EH Bildu sinistu behar duela nolabait bidea urratzea ere badagokiola holako testu inguru batean, ze testu ingurua oso da berezia. Eraldaketa honek ezin du gehiago itxaron, erronka kolosalak dira eta badatoz gainera, eta lehen esan bezala hainbat esparrutan atzera egiteko arriskua daukagu eta asko, euskalduntzean aipatu izan da, ez? Ba 30 urte atzera egiteko arriskua daukagula. Transizio energetikoa nola abordatuko dugun, vitala da herri bezala, eta eztabaida hori badator, zaintzaren krisia areagotu egingo da, eta bar, beraz, badaude, krisiari ezberdinak eskatzen dutenak salto bat ematea, eta lehen esan bezala, aurrera ez egitea, atzera egitea da, eta beraz, lidergo berriak behar dira, eta lidergo horiek antzematen ez badira egungo gobernuetan, EH Bilduri nik uste badagokiola saiatzea, ko-lideratzea prozesu hau eta saiatzea gizartean dauden energia komunitarioiek aktibatzen, ez? Eta zentzu horretan, merezi duzun herria izan daiteke horretarako tresna bat. Ez hainbeste erantzunak emango dituenak, edo erantzun guztiak emango dituenak, baizik eta erantzun horiek emateko agenda partekatu bat eraikitzeko tresna bat. Ondo, erronka nagusiei neusita, erronka nagusietako bat, erronka ekologikoa bera bada, bai. Posgarapenak dioenez, ohiko garapen eredu ekonomiozista bera ezbaian jartzen da, bai. Eta neurri honetan garapen jasangarria kontzeptua logika kapitalistaren adabaki bat besterik ez dela badio ere. Eta hildo horretatik, iraunkortasunaren aldarrekapen hori, greenwashing edo hutsa dela aipatzen du, bai, zurikeria bat. Ingurumena zaintzeko kezka irudikatu, baina gero logika extraktibista horretan ingurumenaren txikizioarekin jarraitzeko. Nola gainditu dezakegu, hau erronka ekologikoaren baitan justizia ekologiko horri eusteko garaian? Hemen Euskal Herritikan eta eskala lokalean harituta. Nik uste dut hemen importantea dela kojuntura analizian asmatzeaz. Esaten da, politikan kojuntura analizi egoki bat egitea dela lehenengo urratxaz. Alderatzen badugu 2008ko krisi ekonomiko-finantzarioari, elitek emazioten erantzuna, eta gaur koronavirusak, COVID-19ak nolabait azeleratu duen krisi ekonomiko eta sozialaren aurrean ematen ari zaion erantzuna, ikusiko dugu diferentzia kualitatiboak badaudela. Neurri austerizida batzuk, aurrekontuen egonkortasun neurriak eta bar bertan bera utzi dira gutxienez aldi baterako. Errekuperazio ekonomikoa lotzen da eraldaketa produktiboarekin edo ehun produktiboaren eraldaketarekin. Eta hori lotzen zaio nolabait erronka klimatikoarekin. Green New Deal ekimena martxan jarri da eta berreraikuntzarako baliabide ekonomikoak lotu zaizkio neurri handi baten horri, eta hor kokatzen dira bestea beste, Next Generation Europako funtsak. Gainera, zorpetu eginda, Europar Batasuna, Europar Komisioa, eraldaketa produktibo horrek eskatzen duen baliabidea finantziari balortzeko, eta zorraren mutualizazio maila bat ere eman da. Beraz, zer ari da gertatzen? Nik uste dut hori dela, lehenengo zera, ez? Ze gertatu da, eliteak demokratizatu egin dira? Hori da analizia? Ez da hori, seguraski analizia. Analizi bat izan daiteke, 2008an eman zitzaion erantzun bera emango balitzaio gaur, eliten partetik,
neurri austerizidak eta bar, ba, segurazki astinaldi soziala eutxi ezin alitzatekela. Eta sortuko litzaten konbulsio sozialak hankaz gora bota alko lituzkela sistema politiko asko Europan. Eta bi, ba, neoliberalismoaren logika ekozida horrek, ekarri gaitu, ba, kolapso ekologikoaren muturreraino, ertzeraino, amildegiaren ertzeraino, eta gaur, merkatuari eskuak libre utziko baliza izkio, ba, garapen eredu neoliberal hontan jarraitzeko, ba, katastrofe edo kolapso ekologikoa ziurra litzateke urte gutxiren buruan, ez? Beraz, hor gaude, hau da, neoliberalismoaren dogma ekonomiko nagusiak ezbaian jarri dira inoiz ez bezala. Azken 40 urteetan ez bezala. Eta beraz, holako kontestu historiko baten nola kokatu behar da ezkerra. Uste dut hori dela eztabaida funtseskoa, ez? Eta egon daiteke joera bat repliegerako. Egon daiteke joera bat esateko, begira, Green New Deal, greenwashinga, eta beraz ez dugu hor parte hartuko. Hau da, ez dugu eztabaida hortan parte hartuko. Hau da, ez dugu Green New Deal hori joko zela gisa ulertuko. Borroka zela gisa ulertuko eta hortan parte hartuko. Berdin Europako funtsekin. Hau da, horrek bukatuko du baliabide publikoen transferentzia bat izaten sektore publiko, sektore pribatuari, eta gainera etorriko dira baldintzapenak politika austeriziden parametroetan. Bo, gerta daiteke hori, edo ez, segun eta ze indar harreman eraikitzeko gai garen. Ez? Baina berriro, ulertuko dugu adibidez Europako funtsen eztabaida guzti hau borroka zela gisa, bai ala ez. Ze hori da momentu honetan jokoan dagoena. Ez? Eta nik uste dut hori dela lehen mailako eztabaida politiko bat. Lehen mailako eztabaida politikoa, ze inbertsio estrategiko horrekin egiten dena markatuko du hamarraldi hau. Norabide bat. Eta esana dugu, hamarraldi hontan egiten denak markatuko duela 25. mende osoa. Eta beraz, gaur jaiotzen ari diren personen belaunaldi horien ongizatea zeharo egongo da baldintzatua datozen hilabete eta urteetan egiten dugunaren arabera, ez? Eta beraz, lehen mailako eztabaida politikoa da. Eta beraz, nik uste dut ezkerrak jokatu behar duela kanpotik eta barrutik. Kanpotik zer da? Behar dugula mugimendu ekologista, antikapitalista bat, beste mundu ikuspegi bat, beste mundu ikuskera bat, beste bizitzeko eredu batzuk, horren inguruko borroka kultural sendo bat egingo duena, eta planteatuko duena, sakoneko eraldaketa bat, ez? Errotikoa, radikala, eta ekologismo bat sistemat ezingo duena bere baitaratu, ez? Baina aldi berean barrutik ere jokatu behar da. Ba, inoizko baldintza honena dauzkagula, hau da, orain ez bada noiz hartuko du ezkerrak lidergoa, eta noiz izango du botere estrategia bat, ba, benetan, eraldaketa sakon bat egiteko. Ez bada, ba, zibilizazio krisi baten testu inguruan, noiz, eta neoliberalismoaren dogma nagusiak ez baian jarri diren garaien, ez. Eta beraz, nik uste dut hor, joko zelai horietan, dela New Green Deal bezalako joko zelaian, edo Europar funtsen joko zelaian, uztartuak daude eta osolotua daude, ba, aukera asko daukagula borroka kultural handi bat egiteko. Hain justu, eraldaketa sakon baten beharra maigaineratzeko, eta eztabaida zehatzak baldintzatzeko. Hau da, enpresa multinazionalei baldintza jarri behar zaizkiela, transizio energetikoa instituzio publikoek planifikatu behar dute, eta eztabaida publiko eta garden bat izan behar dela, eta ez multinazional batek baldintzatutako zerbait. Guzti horietan, hor, badaukagu aukera, ez, jokatzeko, eta nik uste dut indar korrelazio bat eztabaida horiek irabasteko ere bai. Euskal Herrian badago mugimendu pentsionista mugimendu bat, badago mugimendu feminista, badago gehiengo sindikal bat, badago ezker politiko bat. Baina gainera, eskala estatalean, ba, ezkerreko soberanismoa ari da artikulatzen eskintza politiko eta sozial bat baita ere. Hau da, gaitasuna daukagu baldintzateko eztabaida horiek, ez? Eta gainera, kontudan izan behar dugu, gizartean badagoela memoria bat. Hau da, gaur politika austerizida horiek aplikatuko liratekeela 2008ko politika horien ondorioen gainean. Eta beraz, bueno, ba, memoria bat edo badagoela gizartean, eta baldintza batzu badaudela erreakzionatzeko, ez? Politika batzuen aurrean, ez? Beraz, euskal galderari erantzunez, ez? Nik uste dut, aukera dauzkagula, joko zelai guztietan jokatuz, eraldaketa horiek norabidetzeko. Eta eraldaketa horien norabidean eragiteko. Eta horretarako prestatu behar garela. Eta horretan ezkerrak lidergoa hartu behar duela. Eta botere estrategia bat behar duela. Ez kontra botere estrategia bat
edo ez soilik kontrabotere estrategia bat, baizik eta botere estrategia bat. Eta hori sinistu behar dugula, eta kostiente izan behar gara zein den egoera. Ze ezkerra ez bada funtzionala, ez bada eraginkorra momentu honetan gizartean dauden arazoi erantzun baikor bat emateko, segurtasunak emateko, zertidunberak emateko, fasismoa dator. Eta fasismoa atejoka dago, eta fasismoak izango ditu aurpegi ezberdinak, eta bitago bat izango da ekofasismoa. Eta beraz, nik uste dut, prestatu behar garela, ez da bai da hoietan jokatzeko, eta hortik eraldaketari sakontasuna emateko, eta norabidea emateko. Eta uste dut, Euskal Herrian badaudela hortarako baldintzak, eta Europan ere ezkerrak ambizio hori izan beharko lukela. Hori da, azken batean aipatzen ari gara eta askotan hitzein izan dugu horren inguruan joko zelai desberdinetan jardun behar degula, gainea jardute horretan proposamen tasatuak eginez, eztabaidari neutsita inolako beldurri gabe, eta are gehiago ausardiaz neutsi behar diogula eta sortzen diren aukera leio desberdinetan ere presente egon behar dugula. Bai. Beraz, horri jarraiki eta erronka digitalarekin, bai, lotuta herri bezala ere horrek sortzen dizkigulako benetako galderak eta euskararen herri garen honetan ere galdera hoien aurreko posizionatze bat edo birposizionatze bat ere eskatuko digunez, bioteknologia eta teknozientzietan aipatzen ari da korporazio handiek gure bizitzen eta erabakien gaineko kontrol handiagoa izateko arriskua, bai, irekitzen duela, eta eraberean herrien soberanotasuna eta herrien prozesu kolektibo zein sozialak desegiteko ere arrisku hori mai gainean badakagula, bai, baldin eta korronte neoliberal eta merkantilistetatik abiatzen diren eta hoiei aurre egin ahalko genieke eraberean logika hori gaindituta eta arrisku horiek gure alde jarrialko genituzke, baldin eta berriro ere estrategietan asmatzen dugu. Edozen kasutan, errealitatearen ikuskera horren aurrean, tokiko erakundetzeak, hemen baditugula, gizarte mugimendu emanzipatzaileak, aipagai izan ditugula ere zure hitzartzean zehar, nolabaiteko erresistentzia fronte bilakatu beharko liakela ulertzen dut, datozen arriskuak gure alde jarri, eta bestelako errealitate bat ere ikitzeko erronka digital honi aurre egiteko garaian ere, ala? Bai, eta gero, lehenko eta bain erronka digital, disrupzio teknologikoa badator. Eta abia puntua da, lehen esan dako hori, ez? Pentsatu behar duguna da, datorren hau nola jartzen den erronka sozialen zerbitzura. Ose, arriskuak badira. Arriskuak, eta askotan aipatu izan dira, ez? Arriskua dago, nebukatu esan, nola baiteko distopia baten, ez? Kontrol sozialerako, datuen erabilera izan da inkorporazio handien zerbitzurako, eta esaten da, datuak direla, eta barra mendeko petrolioa, ez? Eta horra arriskua handia daude, ez? Baina aukerak ere bai. Eta teknologia izan daiteke ongizaterako eta politika publiko aurreratuak egiteko tresna oso importante bat, ez? Nik uste dut hemen, importantea dela planteatzea irabazi ditzakigun eztabaidak. Badira eztabaida batzuk, seguraski ezkerra galdu zituenak orain dela 30 urte. Eta badira eztabaida batzuk irabazi ditzakigunak gaur eta hemen. Eta nik digitalizazioa dagokionez, bi behintzat aipatuko nituzke, ez? Bat da, datuen erabilera injustu. Nola, Internet of Things eta 5G-aren eta garapenak ekarriko duena da, gutxi asko dispositibo guztiak egongo dira interkonektatuak. Eta beraz, horrek ekarriko duena, generatzen ditugun datuak, datu asko, oza, datuak multiplikatuko dira edo biderkatuko direla, eta datu horien erabilera bat egingo dela. Kontua da, ze motako erabilera egingo den datu horien. Eta horban, lehen gota behin, bermatu behar da, datuen privazidadea, bakoitzak, gutako bakoitzak izatea, buru jabe izatea, zein datu partekatu nahi ditugun erabakitzeko. Eta bigarrena da, datu horien ze erabilera egingo den. Adibidez, hezkuntza publikoan gaur eta hemen, Eusko Jaurlaritza, eta uste dut, Nafarroko gobernua ere bai, ari dira sustatzen Google Classroom hezkuntza. Eta horre dakarrena da, gure hemengo ume guztien datuak ari gatzaizkiola Google-i ematen. Eta toganik ematen.
Eta Googleek horrekin egingo du sekulako negozioa. Googleek identifikatu da duka hezkuntzan sekulako negozio nitxoa dagoela, ez? Eta hortara doa, ez? Aldiz, generalitateak debekatu du Googleen erabilera hezkuntza publikoan. Beraz, ze urrun gauden hemen, eta eredua ez da, eredua generalitatea da. Hor dago, ez da baida fundamentaletako bat. Nola, eta ze azpigitura, eta ze tresna, eta ze baliabide garatuko ditugun, datuen erabilera publiko, ze datuak erabili beharko dira, eta erabili behar ditugu. Ze datuen erabilera ekar dezake politika publikoen hobekuntza eta politika publikoak gizarte ongizatera bideratzeko aukera berriak. Hori da bat, bigarrena uste dutela inteligentzia artifiziala edo adimen artifiziala. Bueno, horrek dena eraldatuko du, eta impactua izango du bizitzaren esparru guztietan, aipatu duzuzuk hizkuntzaren erabileran, eta hori aztergai dago gaur egun euskarari, ze kalte edo ze mehatxu eta ze aukera irekitzen dizkion adimen artifizialaren garapena. Komunikazio sisteman zer ekarriko duen eta abar, baina zabalago bizitzaren esparru guztietan eragingo du, ez? Eta garo, hor ere, gakoa da, erabilera etiko bat eta sozialki justu bat. Eta horren inguruan, eztabaida publikoa behar da. Eta garatu beharko ditugun azpigiturak eta tresneria eta abar, adimen artifizialaren inguruan, izan daitezela, lehen esan bezala, garaiko erronka sozialen zerbitzurako. Eta gero bukatzeko, digitalizazioaren pixkate guzti hau, ikuspegi kritiko batetik ere, ikusi behar da. Hau da, elkar lotzen dira, transizio ekologikoa eta digitala, eta eskuti datozela esaten da. Baina, kostinti izan behar gara, adibidez 5G sarearen edapenak dakarrela energia eta materialen konsumoaren areagotze bat. Noiz eta esaten ari garen, transizio energetikoa ekarri beharko duela energia konsumoaren murrizketa bat, nahi bada erronka klimatikoari eutxi nahi bazaio. Eta beraz, digitalizazioa bada garapenkeria honetan beste urrats bat emateko, eta ikuspegi akritiko batetik egiten badugu teknologiaren garapena, hori ez da soluzio bat. Eta horrek talka egingo duen justu transizio ekologikoak eskatzen dituen politika eta neurriekin. Aldiz, digitalizazioa izan daiteke funtsezko aldagai bat lagundu diezagukena besteak beste baita ere transizio ekologikoan. Baina hor, bizkat behar da ikuspegi kritiko bat zentzu askotan, ez, honekin. Sondo Pello, denbora harik ez dakago behintzaten elkarrizketa honi jarraitzeko, edo zein kasutan, datozen egunetan eta astetan zehar ere hemen aipatu dianak lantzeko aukera eta aukera baino gehiago beharra izango dugu eta ulertzen dut ere eragile desberdinekin, gure oinarri sozialekin, sektore osoan hitzekin eutsi beharko diegula eztabaida hauei guztiei, azken finean zuken esaten zendunez, 20. Hamarkadaren erdian izan gendula euskal anomalia edo deitzen zen hori eta bulkada sozial eraldatzaile berri bati neutsi beharko diogula endatozen erronka horiei guztiei aurre egiteko.